Bai, paseta jat, igual irratixen entzun telefonoz, zuberotarren bati elkarrizketa, eta, ostia, kosta. Nik nahiago dut mintzatu egoaldekoekin Gipuzkoarrez. Jetxago egiten zait eta iduritzen zait, Lapurtarrez mintzona izelarik, ez dakit, komunikazioa. Berba ez detena, binean, trabatua dela nahizela gehiago bere... biziki desberdina da, ez dakit. Hor badago muga bat, eta tontakeri bada, ze hizkuntza bera da, baina... Ja, hizkuntza bera da, baina euskalki ezberdina da, eta... Eta ez dakizu. Askotan daukagu joeria, ez baina ulertzen bere problemi da ez da niria. Osa, zaten duan, hau neuri da, nahi bo zuzunian etorri-torriko zara, nizuana ez nazionko. Eta jentari, jolin, askok igual ametik, ez badeko zu oiturarik euskara ziteko, normalen erabiliko zu galbatu, ez? Hemen ikasi duzun edo ikastolatik deko zuen edo, klaro, zoi ez lekitxo batera, berbaiten dut zuen honok, igual ez toztasu haitxuten, baina ezken normala da. Igual, beste enpartetik bai egon biko zen, igual, lapurbet, txotxo. Baja, ber. Joten dut, igual, zailtasuna bauko, lekitxarrekiko, euskalun barri, euskara zanuntzikazitxeko, pertsona da, pada edo. Haren dago, lekitxarra ditzen dago, edo erreaz ditzen dago. Euskara bat duan lekitxo ez duzuntzuko berretan, inorda, hori badan ditzeko, akatz bat, oso garantzitsua, gainon. Pertsona bat euskaraz ikasten dago eta erreaz ematazu behar ba. Ostras, lehikitxo mogu herri bat, eh? Ulertuko txat, esat, ulertuko, jo. Lehenengoan esati ezer, bale, bigarrenien ja, hor duen, hor bai ja ikusten dozu apurbet, hori, ba, muga bat esaten duzunen, kostatan dana, igual, muga hori paseti, ez? Bo, nik orain arte egiten nula ere aldatu zuetik, eta hor, jok dauntatik, ez beti Lapurtarrez, lehenengo zikin, eta hola. Eta senditzen nola, adiaz bizkaita joatekin edo mintzatzean. Nik usaian beti, denek, nortzaz gure lagunek ere, egualdeko jendearekin. Eta ez euskalki aldatu, eta ez zakizkibu euskalki guziak. Egan, aksentua pixkat aldatzen dugula. Eta justuki bizkaita jogek, pixkat aldatzen zuen aksentua, eta senditzen nola, ene aksentua hartzen zuen pixkat. Hora zen ustez, bo, ez da, jaiten dugularik bai, beti guk dugu aldatzen, da guk aldatzen dugulako azkenean. Bajo da aldatzen ez baginu, haiek aldatu. Kontakota anekdotat izenik ez noi esaten, baina ez arauzko euskal jai batzutan Gipuzkoako bertsolari batekin junda nintzen, eta ez gitzen elkar ulertzen. Osa, bueno, egitxe da ordu. Kalimantxe batzuk. Baina, ez gitzen. Ez gitzen elkar ulertzen da orduen, ingen trato bat eta esan berak bizkaieraz ingo dagoela eta nik gipuzkeraz holan elkar ezagut ulert arazteko eta bueno, txartotzen horretan esperimentu. Nahi, ondo, orduen bai ulertu. Bai. Izkera aldatze hori, nik egin behar dut, nire galekutan, goini euskaldu galekutan zuten azenean, umilakin berbaitzeko gizinak ikutsa badira eta hori, euskera batu gale bizatu berba. Eta nik hori, pertsonamenten eku naturale dute, izkera aldatzeko, euskera batu berbaitzen eku naturale dute. Nire ointxe pertsonamenten pasu jatana, izan doke, nire ezke ointxe iruñako bakok. Eta ziren, berakin komunikatzeko, asko jatena joan euskera batu. Bai WhatsAppez eta bai berbetan. Ze guztena joan ez ez da lagulertuko. Eta, bueno, bai, neporatxua batera eta azkenian, ba, berak ezaten gestak gainera, eh? Baina idazu, zuk etxen duzu moduan. Neri ez idazu, egin, ez gainera urtetzen gata superartifiziala. Osea, ez nahiz ni, ez dakit zelan esplikau, ez? Hemen berako lagunekin zulazten nahi zementen genuen bezala, baina unibertsitatera joan eta Euskal Herri guztiko jendeakin aldatzen, nahi gabe aldatzen dut. Badakit hitz batzuk ez dizkiatela ulertzen edo ja raro begitzen diatela eta hola orduan bai mantentzen da hemengoa eta nabaritzen diate nongoa nahi zen, baina ez dut berdin egiten. Eta beraiekin nagonikan erratea dut, jo, ez zehazten toa duzu nangoa. Eta hemengoekin egon eta sumatzen badiate hangoekin solasten telefonoz edo erran gaita jo nola aldatzen duzun zure hizkuntza hangoekin solasteko. Ordan ja sortzen dagoen aste bat hor. Niri, bueno, gehozta gehi biltzen ez Gipuzkoan eta hemen erraten dut ega Gipuzko hartzen ari nizela eta analderantziz. Eibarren daka euskara bat oso nazisa. Harrapatzen dut Gipuzkoakoa, Bizkaikoa, ez da egizier. Eta ni bai aldatzen dutena, igual lagunekin da baino gehiago da, por ejemplo, lanien dakase, markiñakoak, ondarokoak,
Eta ez dut itxen igual markinakuekin berba, ondarukuekin bez, eta azpitzikuekin bez. Urban bai, eure, pixkat adaptatzen ez euren itxeiteko modura, eta mitzera, jo, ez, askotan ez da erreza, porque oso itxitzen da eurak berba. Bueno, bizkaitxarren artien be bai, eh? Nik goratzen dut nire klaseko lehenko gunien lekitxar bat hauen, bueno, hasi izan birbiten, eta inok, etza, oza, eta bon ino, Dani Bilboni, eta eta bon ino gulertzen. Kostau jakun, bera be bai, moldatu inbiarritzen da. Bai, bera be moldatu inbiarritzen da apur bat bere euskerie, bestio gulertu alizeteko, ze bestelan ezin esku esan. Igual iparralde bai eukiot arazue eta ulertzeko ostras. Bueno, baina hor bion partetik, ba, pazientzia burbet edo lasaitasun ez, azken finean, ba, gaitxu, dana gabiz euskaraz berbaitan, ba, jarri, zu, bai, klaro, moldatuko gara, azken finean. Bai, jolien. Bai, iparralde, bai, ondarrun, berdin dut. Bai. Ni personaki ez jat pasa bainor, ez ulertzie. A ber, igual Andrek esan dagoena bai da egixe, ez? Bate bat orte magata broan eta zu gainera, rapatzen bat demaz haitxu preparo barik, ez? Ba, esatez, hostia, esan berri gomez ez, ez? Ez dut esaten batu erabiltzea, oza, dinot bakoitza, ba, bere hizkuntza edo euskalki apur bat moldatzea besteari lan errazteko. Ez, ni bez, ez du, ez dakit, batu erabiltzearen apuz. Aberazgarriago bada nire ustez bakoitza bere erabiltzen. Bai, bai, pasetan da, eta hori nik uste dut komplejo barik onartu biherra daukule. Ba, batzukin lehenengo zeran, lehenengo bueltan zaile dala. Bigarren bueltan esango naukeia problemarik ez dauela. Zu jarten bozu zure aldetik eta berak, bebai, batuara joan barik, ez dau biherrik, ba, ez dau problemarik nik uste. Ritmoa moldatu eta ez dakit, hobeto ahoskatu. Apur bet. Bai, intentzio jartza. Lasaiago, bai, jarrea kontua da ez dakit.